Maria Txibitek Nafarroko lehendakariak plastikaz meka kontrol injekzioak enpresaren ekoizpen lerro berria inauguratu du Kaskanten, non FFP2 eta FFP3 musukoak ekoizteari ekin zaion. Nafarroko ekoizpenak foru komunitateak norbera babesteko ekipoak edozein unetan izatea ahalbidetuko du, inoren beharren edo kanpoko merkatoren ezaugarrien menpeko izan gabe. Ekipoak bertan ekoiztea Nafarroarentzako behar estrategikoa da nabarmendu du lehendakariak. Mega kontrol taldeak 800.000 euroko inbertsio egin du proiekzio lerro hori abian jartzeko eta egunean 70.000 maskara fabrikatzea aurreikusten da. Materialak homologatuak eta akreditazioko erakunde nazionalak enakek egiaztatuak lehendakariak ezagutu ahal izan duen moduan taldearen zuzendaria den Ignacio Alvarezek azaldu duenaren arabera. Helburua da FFP2 eta FFP3 maskarak eta ehunak behar dituzten enpresa eta erakunde guztiei ematea. Eta hori guztia gainera ingurumen arloko osagai garrantzitsuarekin, enpresak ekonomia zirkularreko prozesua abian jarri baitu. Ekonomia zirkularrean oinarritutako ekoizpen integratuaren aldeko apustua eskertu besterik ez dugu izan ere, sobratzen den ehunaren zati handi bat aprobetxatzen du, eta horrela hondakin tasa ia nulua da. Gainera, erabilitako maskarak birziklatzeko sistema asmatu du, nabarmendu du Txibite lehendakariak. Bisitan zehar lehendakariarekin batera izan da garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilaria den Mainu Ayerdi eta lehendakariak maskarak testatu eta zein materialekin eginda dauden ikusi ahal izan du. Ildo horretan, Alvarezek azaldu du maskarek 5 geruza dituztela, neurri batean mikrozuntz plastikoekin osatuak eta erabateko babesa ematen diela. Epe ertainera plastikoarekin dugun esperientzia dela eta gure material propioa fabrikatu ahal izatea gustatuko litzaiguke eta modu horretan geure burua hornitu adierazi du merkakontrol taldeko zuzendariak. Lehendakariak taldearen apustua ezagutu ondoren, Nafarroko industriak berrasmatzeko duen gaitasuna nabarmendu du, koronavirusak eragindako egoeraren aurrean zerbitzu eta produktu berriak hornitzera behartu gaitu, eskaria birbideratzearekin batera. Txibitek berrikuntzak duen garrantzia azpimarratu du, aldaketa industrial honen oinarri gisa eta Nafarroko industria enpresek garai berrietara egokitzeko duten indarra nabarmendu du. Produkzio lerro berria martxoan materiala fabrikatzen lehen aldiz hasi eta gero jarri da abian. Pandemia bete-betean plastiko eta aluminio injektatzen eta plastikozko moldeak egiten ari zen enpresa aurpegiko pantalla fabrikatzen hasi zen eta gero osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuari zaharren egoitzei eta babes sistema horiek behar zituzten beste erakunde batzuei eman zizkien. Lehen sarraldi horren aurrean foru gobernuak hala eskatuta osasun arloko materiala fabrikatzeko aukera planteatu zen. Helburu hori aintzat hartuta ekoizpenerako 2 lerro berri sortu ditu, bata Kaskanteko lantegian eta bestea Burgosen. Bietan produktu bera fabrikatuko da, FFP2 eta FFP3 maskarak, naiz eta epe ertainera produktuak diversifikatzeko aukera ikusi, aire iragaziko maskarak eta norbera babesteko bestelako ekipamentuak gehituta. Meka kontrol taldeak 6 lantegi ditu horietako 3 Nafarroan, 2 Kaskanten eta Batuteran, eta beste 3 Burgosen, Jaenen eta Polonian. Gaur egun 300 langile ditu eta horien herena foru komunitatean aurkezten da.